Gaia pixkat kokatzeko, ba, esatea ingurumen administrazioko legea 2020ko azaroan berriz ere aurkeztu zutela EAJak eta PSEek, aurreko legealdian bezala, gure ustez presaka, eta horren erakusgarri da, ba, ondoren 100 autoemendakin baino gehiago jarri dizkiotela haien buruari, eta hori gutxi balitz, ba, badago emendakin bat, 61.-ena, ba, guretzat dena aldatzen duena. Emendakin hori izan da, inzuzen ere, EH Bilduk lege proiektuaren ponentzia usteko arrazoia. Zergatik, bueno, iruditzen zaigulako aurrekaririk gabeko erasoa ekartzen diola lurralde antolamenduari eta udal eskumena den hirigintzari eta beraz udalen autonomiari. Saiatu izan gara emendakin hori aldatzen, kentzen, baino alferrik. EAJak inposatu nahi izan du legean. Emendakin horren bidez, egin nahi dena da, finean, lurralde antolamenduko legea errotik aldatu. Eta horren ondorioz baita hirigintza ere. Alegia, Tapiak daraman ingurumen saila zuzentzen duen eta ingurumena biltzen duen sailetik aldatuko da Arriolak daraman saileko lege garrantzitsuenetako bat lurralde antolamenduarena gutxienez zuzenean eta zeharka ere uste dugu lurzoruaren legea ere aldatzen duela. Beraz, Arriolaren saileko bi lege garrantzitsuenetakoak etxibizitza legearekin batera. Zer proposatzen du emendakinak? Goi mailako interes publikoko proiektuak sortzea oraintxe bertan existitzen ez direnak. Proiektu horiek Jaurlaritzako Gobernu Kontseiluak izendatuko ditu, ingurumena biltzen duen sailaren iradokizunez, eta beraz, oraintxe bertan Tapiaren gomendioz izendatuko dira. Eta horrela izendatutako proiektu guztiak, lurralde eta hiri plangintzako plan guztiek onartu beharko dituzte. Haien irizpideen kontrakoak izan arren. Eta horrek aldatzen du gure ustez 1980-etik ezarrita dagoen konsensu guztia edo plangintzaren eskema guztia. Aldatzen dituelako ez bakarrik jokoaren arauak, baizik eta jokoaren taula bera. 1980-ko lurralde antolamenduko legean ezarri ziren hiru tresna nagusi, gidalerroak, lurralde plan partzialak eta lurralde plan sektorialak, eta proiektu hauek gainjarri egingo zaizkie. Naiz eta plan horiek egon proiektu hauen kontra, arrazoi batengatik edo bestearengatik, aldatu beharko dira proiektu horiek onartzeko edo proiektu horiei leku egiteko. Ze proiektu mota izango diren? Printzipioz, testuak dio sustapen publikoko azpiegitura handiak izango direla. Izan daitezke parke eolikoak, izan daitezke eguzki parkeak, zabortegiak eta abar. Nolabaiteko ingurumen justifikazioa baldin badaukate. Baina baitare aipatzen da ekipamendu handiak izan daitezkeela. Beti ere ingurumen justifikazioaren bat baldin badaukate. Izan daiteke eskombrera zahar baten gainean egindako zerbait, adibidez golf zelai bat gure ustez. Edo bestelako proiektu bat. Nik uste adibidez zehatzago batekin hobeto ikusiko dela, eta da Zubilla Gasteizko adibidea, Cesaren adibidea, Sociedad de Hidrocarburos de Euskadi. Dakizuenez, Armentia putzua egiten saiatu da urtetan, eta topatu duen oztopo handiena izan da Gasteizko plan orokorra, izan da hirigintza. Gasteizko plan orokorrak eremu hori babestuta zeukan erauzketa proiektuen aurrean. Eta horrexegatik topo egin du Cesak hirigintza mailako babes horrekin. Zer gertatuko litzateke goi mailako interes publikoko proiektu izendatuko balitz Tapiaren iradokizunez? Gasteizko plan orokorrak irentsi beharko luke proiektu hori. Naiz eta haren irizpideen kontrakoa izan. Beraz, argi dago, emendakin hau proiektu hauek ere udal autonomiari gainjarri egingo zaiola. Eta uste dugu, hau guztia doala lurralde antolamenduko eta hirigintzako ideia nagusietako baten kontra. Ikuspegi sektorialeko proiektu zehatzak jarri nahi direlako ikuspegi integraleko plangintzaren gainetik.
Oso gaizki, Tapia sailburua, urratu nahi duzue, Europatik datozen lurralde antolamenduaren alorrean datozen ideia nagusietako baten kontra. 1989an aprobatu zenetik Europar lurralde estrategia eta iaz aprobatu zen 2030 lurralde agendara bitarteko plan guztietan eta estrategia guztietan aipatzen da antolamendu integrala dala zutabeetako bat. Eta zuek proiektu honekin estandaraz egiten dezue kontzeptu hori. Zein da inposizio horren aitzakia? Ba, bueno, hori zuk zeuke erantzungo dezu, baina antza, sustapen publikoko ingurumen hobekuntza egin nahi da, ezta? Hori da pixka aitzakia. Arazoa da, ez dakigula noraino estiratuko den txikle hori. Bai sustapen publikokoa eta baita ingurumenaren hobekuntzarena. Ze karo, sustapen publikoarena esaten da leku batean, baina gero emendakinera iru sexies bi puntura zoaz, eta bertan jartzen du, kontzesio bidez ere egin ahal izango dira proiektu hauek. Beraz, uste dugu ere, atea zabaltzen zaiola ekimen pribatuari. Eta bestetik, ingurumen hobekuntzarena, ba, ikusten ari gara, zuentzat iaia edozein gauza justifikatu daitekela epigrafe horrenpean. Gogoratzen du, duela bi urte, Otero kidearekin izan zenuen eztabaida hemen, izan zenuten pandemia aurreko azken aurrekontuen eztabaidan, ba, 363 milioi zen euskala, ba, larrialdi klimatikoaren kontra borroka egiteko aurrekontuetan, eta informazio gehiago eskatu zitzaizunean, ba, argitu zenuen zeintzuk ziren proiektu horiek, ezta, abiadura handiko trena, Bilbaoaldeko egoten saihesbidea, Donostiako metro pasante kapritxosoa, eta inkluso, gogoratzen dut, Erandion, Aspe industrialdean, Eustorma erraldoi bat egitea, zuentzat hori zala larrialdi klimatikoaren kontra borroka egitea, ezta? Beraz, oso arriskutsua irutzen zaigu, zer noraino estiratu dezakezuen txiklea justifikatzeko, ba, emendakin honetan, sortu nahi dituzuen goi mailako interes publikoko proiektu hoien hobekuntza edo ustezko hobekuntza ambientala. Uste dugu benetan, ba, Jaurlaritzak baldin badauzka proiektu interesgarriak aurrera atera daitezkela beste modu batean. Lurralde plangintzari muzin egin gabe eta udal autonomia zapaldu gabe. Lurralde plan sektorialak adibidez izan daitezke, ba, leku egoki bat. Egin behar dela parke eoliko bat, egin behar dela eguzki parke bat. Joño, ba, egin dadila energia berriztagarrien lurralde plan sektoriala behingoz, taramatza zuela hilabeteak eta hilabeteak agintzen lurralde plan sektorial hori. Eta bertan, aztertu dadila proiektu zehatzoien egokitasuna, baino ikuspegi zabalago batenpean. Lurralde oreka kontuan hartuz, lurralde kohesioa kontuan hartuz. Ez da batere ulertzen zergatik inposatu behar diren goi mailako interes publikoko proiektu hauek. Eta modu honetan gainera, lurralde antolamenduko legea atzeko atetik oso modu arraroan aldatu nahi duzue. Zergatik ez da planteatzen lurralde antolamenduko legearen aldaketa bat? Eta eztabaidatuko dena lurralde plangintzako batzordean sortutako ponentzia batean? Ze proposatzen ari zareten aldaketa substantziala da. Eta uste dut ez dituzuela begiratu teknikoki ze ondorio urbanistikoak dauzkan. Ze akaso lurzoruaren legea ere aldatu beharko da ondorioz. Beraz, uste dugu, hau, hobeto egin behar dela, patxadas egin behar dela, egin nahi dezuela, egin ezazue, egin nahi badezue, egin ezazue, baino planteatu lurralde antolamenduko legearen aldaketa, bueno, ba, egoki bat eskatzen duen bezala. Beraz, galdera da, Tapia sailburua, zergatik, inposatu nahi dituzue, goi mailako interes publikoko proiektu hauek.